Bueno, onarteltzen direz Bilboko itxuginek. Hau ez da izaro, baina hor badu beste irla bat. Izaro baina handiagoa gainera. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Haupa handal! Zorika iztoa protagonista. lo dijo un artista vasco. Jatza! Bueno, bartxe bizi nahi. Bizi nahi badauka beste lotura zuzen bat Bilboko aktibitate ekonomikoekin batera, ze lehen, hemendik aurrera beste garai bateko beste penintsulan, oraindik ere penintsula izaten jarraitzen duena, hau da Zorrotzakoan, han bazegoen, 16-17 mendean, 18 mendean, maromak, bertoko itsasontzietako sokak eta egiteko horrelako eraikin luzenga bat, eta hura zen Espainiar koroako fabrika bat, Pizinai antzeko parezido. Honek kateak egiten ditu, kate handiak, itsasontzientzako eta edo egiten zituen. Eta bueno, aktibitate horiek ere, bai, Zorrozako penintsulan eta baita ere Zorrozaurreko beste penintxula honetan. Lastima, hau irla baten bihurtu duten, ze, jakin beharra dago, munduan zehar irla asko daudela, baina penintxula bat duen hiribururik, agian ez da hainbesterik egongo. Beraz, Bilbo, zelako aukera galdu duzun. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, Zorrotzako punta zegoen. Bueno, horko gabarra hori ezagutzen duzu beste bideo batetik, hementxe heldu gara justo puntaren puntara. Esan dugunez, hor aurrean, amaitzen dira, edo horraino heltzen dira Bilboko itxuginak, eta hemen, hortxe justo, ez dakit amaitutakoan igual politagoa geldituko da, baina oraingoz, hementxe dauden fabrika edo portu garaiko aztarna guztiaiek nahiko politagoa dira, eraikin guzti horiek baino. Eta hementxe bertan ez dakit ikusten den, baina oraintxe hurbilduko naiz, oso eraikin bitxia dago, etxetxo txiki baten antzekoa, eta guazen hori ikustera, ea, ze demontre den. Bueno, baserria ez. Balkoitxo txiki bat dauka hor, ez dakit ikusten duzuen. Eta, bueno, boixe, ladrilloa goiko aldean, sabaian goitzateken tokian. Eta bera ere, hormiko izkoa. Bueno, hau igual, etxe bizitzei izan beharren igual, ofizinaren bat izango zen, garai bateko portukoa. Edo agian baita etxaleten bat, bere garaian baten batek erekitakoa. Baina, bueno, saiatuko gara, katalogoen batean edo bilatzen ea ze demontrezen hau. Badirudi ez dutela botako, kristoren lur pila dauka, atzekoa bai guztia etxeak eta ingo dituzte, eta begira, alboan zer duen, berriro ere, Zaha Hadiden monstruo itxurako eraikin horiek. Guazen hiri fantasmagoriko honetatik barna, eta ahalik eta azkarren berriro etxera, ze honek dagoen jende gutxiarekin beldurra ere ematen du. Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Lo dijo un artista vasco. Bueno, hau kanala izango litzake, hane justo lehen ikusi dugun
draga zegoen, hori ja Lutxanako partean, Lutxanakin limite egiten denean Bilbo, eta hemen beste aldean hau bigarren zubila da, hau ez da, hemen irla Manhattan Berria eta San Ignazioko auzoa lotzen bi zubi daude, hau bigarrena da, igual ez ezagunena, ze hementxe punta gaude, eta hau kanal izango litzatekeena, hemen garai batean, bueno, hor, dauden erekin txuri eta beltzoiek ez litzateke egongo, hemen aktibitate portuariok egoten zian, eta konserberak eta horrelakoak egongo zian, eta batez ere industria eta fabrikak Zorrotzarreko penintxula, garai bateko penintxula honetan. Eta beraz hau izan zen Bilboke izan zuen azkenengo portua. Hau ja, bueno, 80. hamarkada sartua zelarik. Eta, eta guke, gure garaikoa gareno, ikusi dugu, Deustoko jaietara joaten ginen Antxonetara, parrandan, nola, Txosnen alboan, Guardia Zibil parea genuen, ez Txornetako aktibitatea bigilatzen edo baizik eta aduanetako esparrua bera babesten edo. Eta orduan horrek esan nahi du ere, justo gara jartan oraindik ere, aktibitate portuarioak hemen ohikoak zirela. Ez da inbeste pasatu, baditugu ja zenbait urte, baina, hogeita hamar urteko kontua dira, igual, pasatuko zen nahikotxo denbora. Ez dela hain aspaldikoa ere Bilbo portuario hura, eta merezi dugu horatzea, eta, honelako aktibitatea guzti hori ez estaltzea. Eta behin honeaino etorrita ezin genuen Red Hot Chili Peppers talde ospetsuaren kantari izan zitekeen figuraren izena aipatu gabe. Hementxe gaude bere erdera izango litzateken bezala, ante su obra magna, eta badakigu azkunari pikantia asko gustatzen zitzaiola. Janarirako, osakidetzarentzako, Bilborentzako eta Rekalde auzoarentzako bereziki. Beraz, badakizue lagunok, Tabasko beti,